Una serie de preguntas y después tendremos un espacio para poder realizar preguntas desde el público y desde el público presencial y también desde las personas que nos seguís desde streaming. Besterik gabe, bakarrik gogoraraztea mesedez musukoa ezinbestekoa dela momentu oro jarrita izatea eta baita ere distantziak bermatzea. Besterik gabe, eskerrik asko, Irati, pasako dizut hitza. Bueno, Maialenek esan duan bezala, eskerrik asko guztioi hona etortzeagatikan. Plazer bat da gai honei buruz, hizlari hauekin hitz egitea. Eta hizlariak aurkeztu baino lehenago, Maialenek esan bezala, ariketatxo batekin hasiko gara. Aipatu ere hizkuntzari dagokionez, que vamos a hablar tanto en euskera como en castellano, y cuando tengáis que participar, pues que lo hagáis de la manera que más cómodas os sentís. Ariketari dagokionez, bakoitzak badakazue hor orri txuri bat, zuen eserlekuetan, eta animatzen zaituztegu nolabait irudikatzera orri txuri horretan, bizitzea gustatuko litzaizuekeen etxe bizitza hori, espazio hori, zeinekin nahiko zenukete bizi, eta irudikatu dezakezue bai hitz bidez, edo kontzeptuak jarriz, edo marrazki bat eginez, hau da, zein etxe bizitzatan bizitzea gustatuko litzaizueke. Streaming bidez jarraitzen diguzuen hori ere animatzen zaituztegu, ariketa hau gurekin konpartitzera. Comentaba que os animamos a hacer un ejercicio que consiste en que dibujéis la vivienda que os gustaría vivir, con quién os gustaría vivir ese espacio, mediante palabras, hacer un dibujo, escribir conceptos. Eta hasiko naiz hizlariak aurkezten. Hemen, nere ondoan, lehenik eta behin Oihane Ruiz Menéndez daukagu. Bera Bilbon jaio zen 1974an eta gaur egun Madrilen bizi da. Arkitektoa da, hirigintzan lan egiten du eta feminista da. Hirigintza eta lurralde antolaketan graduondokoa du, bai eta teoria feministetan formakuntzak ere bai. Eta arkitektura eta aktibismoa ildo berean jorratu izan ditu. Gaur egun, Silvestrina kooperatiban garatzen ditu proiektuak, plangintza orokorra eta garapena idazten aritua da, baita espazio publiko eta urbanizazio proiektuetan ere bai. Hirigintzako aholkularitza teknikari gisa egin du lan administrazioetan, bai Larrabetzun eta bai Madrilen, eta administrazio askori aholkularitza eman die emakumeentzako berdintasunerako esparru helburuak ezartzeko hiri planetan eta lurraldearen antolamendu politiketan. Hainbat eta hainbat hitzaldi egin ditu, eta horietako bat, hemen ikusi ahal izan genuena UEUk antolatutako maitasuna politikoa da. Bere ondoan Maria Melo Beso daukagu. Maria Melo es miembro de Kalean Bizi. Ella y Aitana son arquitectas donostiarras que creen en la capacidad del espacio común y en la aportación que éste puede hacer en la sociedad. Por ello se unieron y crearon Kalean Bizi. El objetivo de este proyecto es convertir los espacios en lugares. Quieren conocer y crear espacios de encuentro de calidad, lugares de actuación y permanencia prolongada de las personas usuarias. Kalean Bizi nace para fortalecer y mejorar el espacio común que nos ocupa a todas, para así poder sentirnos como en casa en cualquier lugar. Eta amaitzeko Laura Muelas de Ayala daukagu. Bera Abarraskako kidea da. Abarraska etxe bizitza kooperatiba proiektu bat da Donostian oinarritua. Antolamendu kooperatiboa, jabetza kolektiboa, etxe bizitzaren erabileraren balioa eta kideen arteko lankidetza ditu ardatz. Eredu inklusibo, jasangarri eta ez espekulatzaile bat sustatu nahi dute. Laura Murtziakoa da eta Donostiara iritsi zen duela 6 urte. Antropologoa da, plazerra eta feminismoari buruzko tesi doktoretza bukatzen ari da eta Donostiako mugimendu feministako kidea da. Eta, orain, Maialenek aipatu bezala, hasiera emango diogu hausnarketa espazio honeri. Eta horretarako hiru ardatz jorratuko ditugu. Alde batetikan hitz egingo dugu COVID-19ak etxe bizitzaren gaian izan duen eraginari buruz. nola baldintzatu duen gure bizitza eta baita etxebizitzaren esparrua. Beste alde batetik elkarbizitza ereduei buruz jardungo gara, eta gero bai amaitzeko, hausnarketa espazioarekin etxebizitza eta segurtasuna izango ditugu hizpide. Eta orain, lehenengo atal horreri hasiera emango diogu, COVID-19, nola ez? Guztion ahotan dagoen gaia da. COVID-19 dela eta konfinatuta egon ginen hilabete luzez, eta etxebizitza izan da gure bizitzako une batez, zentralitatea izan duen eremu bat. Bertan egon geralako, bertan bizi izan geralako, harremanak garatu ditugulako, eta abar. Hala, en las redes sociales también veíamos que esas reflexiones, tenían un lugar importante. Desde Kalean Bizi, por ejemplo, veíamos cómo reflexionabais sobre las estructuras de la vivienda, las formas de relacionarse o el uso de la vivienda. Desde Abarasca también veíamos cómo lanzasteis una iniciativa para colectivizar esas reflexiones individuales con el lema de nos vamos a quedar en casa, pero... y hacíais ese ejercicio. Bestalde, Ana Almandozek, Euskadi Irratian, Abaraskako kidea den Ana Almandozek, esaten zuen nola, gaur egungo etxeak ez dauden bertan lan edo aktibitaterik egiteko pentsatuak. Egitura oso zurruna dute. Ana Almandoz decía en Euskadi Irratia, que las casas actuales no están pensadas para realizar ningún trabajo o actividad en ellas. Tienen una estructura muy rígida. Eta lehenengo galdera, Maria, zuri egin nahi dizugu, Anaren hitz horietatikan abiatuta, aipatzen denean egitura zurrunaren kontzeptua, zertan datzan egitura zurruna? Ea arkitektura zurruna badagoen, eta zein ezberdintasun dagoen zurruna eta bigunaren artean, eta baita ere, ea gailentzen den etxebizitza, arkitektura, gailentzen den arkitekturak, ea erantzuten dion, pertsona guztion beharreri. Le preguntábamos a María, que a ver si nos podría explicar un poco, qué significa, una arquitectura dura, y de un poco la diferencia entre la arquitectura dura y la blanda, y también a ver si la arquitectura que prevalece, responde a las necesidades que tenemos todas las personas. Kaixo danoi. Hasiko gara pixka bat azaltzen, nola zuk esan duzuna COVID garaian, bueno, edo konfinatuta ginen, garaian guk sare sozialetan, hainbat galdera bota genituen, uste genulako gogoeta egiteko momentua aproposa zala, ez? Zer ikusi, laburbilduz zer ikusi genuen, erantzun, bueno, jaso genituen erantzunen alde batetikan, harremanen beharra, ez? Ikusi genuen, hasiera batean igual bakoitza edo gaur egun bakoitza bere etxe bizitzatan bizi dela, ez dugula gure ondokoa ezagutzen, goikoa edo gure frentean bizi dena, ez? Eta konfinatutak egon ondoren hasi ginen, gutxinaka, igual leihora ateratzen, bertakoekin igual hitz egiten, ezagutzen eta jakiten nor bizi zan gure ondoan, ez? Honek, eraman gaitu ikustea nola pertsonak azken finean pertsonen beharra duten, Hau alde batetikan. Gero, beste alde batetikan, ze gertatu da? Gure eguneroko jarduerak kalean egiten ditugunak edo beste eremu batzuetan egiten ditugunak etxe bizitzetara eraman behar izan ditugu. Eta zer gertatu da? Anak esaten zuen bezala, ez? Azken finean, ikusi dugu nola gure etxe bizitzak hainbat, oztopo edo traba jarri dizkigun gure jarduera hauek, etxe bizitzara eramaterakoan. Jendeak esaten zigun, bai, bueno, ni hasi naiz altzariak mugitzen, mahaia hemendikan eraman dut onera, baino gehiengoentzat hau ez da nahikoa izan. Eta hori zergatikan gertatzen da? Azken finean gehiengoak arkitektura zurrun batean bizi garelako. Arkitektura zurrun hau, eredu tradizional batetan oinarrituta dago. Eredu tradizional honek zertan datza, ez? Azken finean gehiengoak familia tradizional batetan, oinarritzen dira. Familia tradizional hau zer da? Gurasoak, logela doble bat dutenak, bikoitza, gehienetan, komun pribatu batekin, eta gero dituzu logela bat edo bi umeentzako, ez? Sukaldea punta batean eta egongelak igual beste puntan, ez? Gehiengoetan. Zer gertatzen da? Gero beste bizikidetza batzuk, mota batzuk, eraman nahi dituzunean, bai lagunekin, bai beste eredu batzuekin, ez zoaz etxe bizitza hauetara, arkitektura zurruna duten etxe bizitza hauetara, eta oztopo asko edo traba asko izaten ditugu, ez? Orduan, uste dugu hau garrantzitsua dela pixka bat ulertzeko zer dan arkitektura zurruna. Arkitektura zurruna zer da? Ba, programa batetarako edo funtzio batetarako sortua izan dana, ez? Gero, gure beharrak aldatzen direnean, adibidez, oraingo krisia ondoren, ez? Guk erabiltzen genuen etxe bizitza gauza batetarako, gero jarduera berri batzuk eramaterakoan, ba, guztiz aldatu egin da, guztiak aldatu dira gure beharrak, gure jarduerak, eta orduan, arkitektura honek ez du erantzun aldaketa hauei. Zer gertatzen da? Ba, ikusi dugu nola gaur egun, ba, krisi hau ondoren, komunikatzeko moduak, elkartzeko moduak, harremantzeko moduak, gauza guztiak aldatu egiten ari dira, ez? Teknologia ere berritzen ari da, baina arkitektura jarraitzen du eredu tradizional honetan oinarrituta, ez? Eta hasi behar gara ja, bai arkitektuak eta bai pertsonak, gauza hauek, aldatzen, ez? Ez gea gu moldatu behar etxe bizitzara edo arkitektura hontara, ez? Arkitektura igual guri moldatu behar da. Eta orduan hor azaltzen da arkitektura biguña, ez? Zer da arkitektura biguña? Egongela bakoitzak ez dakala, funtzio bat adibidez, ez? Espazio bakoitza ez dago, sortua funtzio bat emateko. Programa edo bakoitzaren beharrak aldatzen dijoazen heinean, arkitektura honek ondo erantzuten du. Eta orduan da hori pixkat, bilatu behar duguna, ez? Azken finean, erabiltzailearen beharretan oinarrituta dagoen arkitektura bat. Bai oraingo, erabiltzaileena eta bai etorkizunean beste hurrengo belaunaldiei erantzungo dien arkitektura bat, ez? Eta nik uste dut gutxi gora behera azaldu dutela, ez dakit. Bikain. Oihane, zuri dikotomia horretatikan abiatuta ere bai, galdetu nahi genizuke zein den, espazio publikoa, zein espazio pribatua etxe bizitza gaia ardatz izanik, eta nola kudeatu den hau konfinamentu garaian. Le preguntábamos a Oihane un poco también, siguiendo el hilo de esta dicotomía de duro y blando, ¿no? A ver, que si nos puede explicar un poco la dicotomía entre el espacio público y el espacio privado, y también, cómo se ha gestionado esto durante la pandemia. Zuk aipatutako dikotomia hori espazio publikoa eta pribaturen artekoak, erantzute dio be bai, edo integratzen da, eremu zabalago batean nun, sexuen araberako lanen banaketaren egituran, ez? Osea, en la división sexual del trabajo nun, generoen eraikuntza sozialean egiten dan, pertsona batzuei sexuaren arabera espazio, aktibidade eta rol batzuk, egokitu, ez? Orduan, hor banaketa hori espazio publiko eta pribatuaren arteko banaketa hortan be bai egiten dira espazioen definizioak, ez? Espazio publikoa da politikoa, espazio pribatua da be familia intimidadean eta hor ematen dian gauzak etxeko gauza dira, ez dira publikoak, ez? Hor, forma eta kontenidoaren arteko, forma eta funtzioaren arteko harremana bat dago dikotomian, eta dikotomia berak ere, espazio edo kontzeptu hauek eraikitzen, dituenean, ez? De hecho, gu, urte askotan egon ginen kolektibo arte feministan inguruko kolektibo baten, nun deitzen zan pripublikarrak, nahi genuelako aldarrikatu gu ginala, como esaten genuen unos seres que transitan entre lo público y lo privado, no? Pripublikarrak, osea, ez ginelako identifikatzen dikotomia honen, barruan eta honekin, eta, nolabaiteko apurketa bat, proposatzen genuen, esaten genuen, ba hori, espazio eta izaeraren, definio hortan, dinamiko, osea, denborak oso importantea diala, ez? Zure denbora, zure bizitza denboran, haurra gazte eta zarela, edo, eguneko denbora, edo orokorrian, ez? Gero, nik uste dut konfinamenduaren historian, ba, tranpa handia egon dala justo historia honetan, ez? Egin da. Espazio, osea, tranpa bat egon da, nire ustez, ze, ez, esan du, bueno, denak etxera, etxea leku seguro bat izango bazan bezala, ez? Alde hortatik nik uste dut hor badaudela, arrakala batzuk, adibidez, emakumeekiko eragiten dan biolentziaren, pixkat ikuspegitik aztertzen baldin badugu, umeena, adibidez, ez? Save the Children erakundeak azkenengo txostenetan aipatzen duena da, 10 neskatilatik 7-10 urteko tarte horretan, 10tik 2 Violentzia sexuala jasotzen dutela eta violentzia hori jasotzen dute etxe inguruko eremuan eta etxean. Mutikoak aldiz ez dute violentzia sexuala eremu horretan jasaten. Di asko, pues, bueno, aipatu izana, pues, eliza, eskola, extraeskolarrak, ez, baina beste eremu badia. Orduan, konfinamentuak zer egiten du? Claro, suposatzen da etxea segurua dala, baina hor be bai, genero bretxa izugarri azalaratzen da. Ze azkenean neskatiak beraien erasotzaileekin konfinatzen dituzu. Emakumeak berdin. Gero, zer da etxea, ez? Hor be bai, publikoa eta pribatuaren arteko, osea, gu orain gaude pixkat, eta hor usurbileko maitasuna erromantikoaren inguruko hausnarketa horretan, nik egin nuen horrelako performance bat eta irakurtze ditun, 2018an eraildako emakumeak, osea, emakumearen izena, hilketaren lekua eta hiltzailearen, zein zan, ez? O bikotea, ex-bikotea, senarra eta gero gutxio, baina ere bai, aita edo semea, ez? Baina lekuaren, kokapen hori beti ez, osea, 85%-an da etxea. Orduan esatezu, ez? Eta badu harremana, gu orain estudioan ari gara pixkat ikerketa bat egiten, nahi dugulako jakin harremana badu etxea eta etxearen definizioa, eta hor, por ejemplo, gure ustez, bueno, nere ustez, linea bat zabaltzen ari gea, aztertzeko ea jabetza ereduak ere zer nolako harremana dun pixkat, violentziaren, definizio edo konstelazio honetan, ez? Eta hor, ikerketa egiten, justo frankismoa baino lehen, Estatu Espainolan populazioen 80a rurala zan eta alkilerrean bizi zan. Claro, ruraletik, osea, en las migraciones campo-ciudades, eman ziala hor justo frankismo garai horretan oso potenteak izan zianak, 1970ean populazioaren 80% ja 3.000 pertsonetik gorako hirietan bizi zan, eta jabegotza zan nagusia. Osea, alkilerra garai hontan 15era pasatzera, osea, pasa zan. Orduan, guk uste dugu behi espazioen definio horretan, nolabaiteko areagotze bat egon dala, osea, ez bakarrik dikotomia publiko-pribado, ze gauza egin behar dian eta ze esparru dian politiko eta publikoak eta ze esparru, ez? Claro, etxeko gauza horietan ze sartzen da? Claro, gauza polita daude, baina kaka asko dago hor. Eta orduan, ze kaka hori ez da publikoa, ez da politikoa, ez da nola ze lanketa proposatu behar ditugun, ez? Eta adibidez, guretzako oso potentea da, azkenengo hamarkadetan, Alemanian, Austrian eta eman dian ekoauzoen proiektuen azterketa, ez? Gu aurreko udan egon ginen, eta ni benetan etxe bizitzan inguruan interesa handia baldin badaukazu, gomendatze dizuet, Munikera edo Friburgora joatea, bertan dagozen, ekoauzoak bizitatzera, ban, bueno, interesa baldin badaukazue ni bidaliko dizuet meiez, no, pixkat los hits, nora joan behar dan. Baina, claro, da flipantea, osea, han ez dago, osea, eremu pribatua ez dago itxia. Osea, planta bajan dauden etxeak kriston kristalera dituzte, beraien gauzak, osea, etxeko gauzak kalian daude. Osea, kale, osea, kriston gra-, osea, es como, koloreko paleta bat izango bazan bezala. Osea, beltzetik zurira kriston gris pilo bat dagozela, ba, hor ikustea daude, ondoko etxe, osea, ondoko sei etxeak batzeko espazio txiki bat, bizikleta, beraien bizikletak hemen daude, beraien, no? Osea, dena tamaina, osea, eskala ezberdinetako leku asko dagozelako, ez? Ez dagoz apena kotxeak, hauetako auzo askotan, adibidez, kotxe konpartiduen, eredua, dago gaur egun, eta da pasada bat guan egon ginela, ba, dira holako kutxa batzuk daude kalian, eta zu bizilaguna izan da kutxan giltza dakazu, zabaltzen duzu, eta kutxa horren barruan daude 20 kotxeen giltzak. Orduan, zuk aplikazio batekin reserba egitezu, ba, ni bihar behar dut ez dakit nora joateko, nere ama bizitatzera, o hau eta, ordu hau honetatik honetara, edo egun guztirako behar dut. Baina, claro, auzo baten 80 kotxe egotea danontzako, osea, horrek bai ematen du, ez? Badaukazula flexibilitate puntu hori. Claro, horrek zer egiten du? Claro, ba, 300 pertsona biziko dian auzo baten, 80 kotxe egotea bakarrik. 300 edo 600 egon beharrean. Claro, gaur eguneko legeak adibidez, etxebizitza legeak osea, hemen, komunidad autonoman behartzen du, etxebizitza berriak egiten baldin badituzu, eduki behar duzu. Aparkalekuan kotxe batentzako lekua eta kalian beste kotxe batentzako lekua etxebizitza bakoitzeko. Osea, suposatzen da ja etxebizitza bakoitzan bi kotxe egon behar dutela. Eta hori be bai, claro, pixka lotzen dut, ez dakit denboraz nola noan. Ba, agian moztu. Ja. Ez, ba, lotzen dut behin nola logiko, osea, pribatu eta publikoaren arteko logika oso errez ikusten dugu ate bat dagoenean, ez? Hau da pribatua eta hau da publikoa, baina adibidez Pontevedra ez dakit dakizuen, baino haurren hiriaren proiektuan oso murgildua dago, Tonutxirekin kriston harremana daukate, eta hango, behin joan nintzen txarla bate batera, eta hango alkateak esaten zigun, ez? Beak esan zidan, niretzako kotxe bat aparkatua egotea espazio publikoaren espazio horren pribatizazio bat da. No? Azkenean nola logika hori be bai aztertu, osea, logika horretatik aztertu behar ditugula eremu asko. Nahi baduzu hau gero amaieran, denbora badakagu, heldu ahalko diogu gai honeri zehazki. Bai, bai. Eta orain, ba, Laurari galdetuko diogu, ez? Agia hitz egin dugu, hainbat gauzei buruz, orduan, etxebizitza egiturak gure bizitzetan eragina dauka? Hola, gai... Bai, yo creo que también con las intervenciones de María y de Oihane, como que queda muy claro que sí, que tiene mucha incidencia, ¿no? Luego también, enlazándolo, ¿no?, con el tema COVID y también lo que decía María, ¿no?, que nos hemos dado cuenta, mucha gente ha empezado a decir, ¿no?, que la casa no es un lugar cómodo o adecuado para trabajar, ¿no?, porque el telelana lo que ha hecho, ¿no?, es que mucha gente vaya a trabajar a casa antes que trabajaba fuera, ¿no?, y se dé cuenta que la casa en sí no es un espacio con las condiciones materiales ni sociales adecuadas para trabajar, ¿no? Pero qué gente es la que está quejándose de todo esto, ¿no? Porque en la casa siempre se ha trabajado, ¿no? O sea, la casa siempre ha sido un espacio de trabajo donde se ha cosido, se ha limpiado, se ha alimentado, se ha cocinado, se han hecho otro tipo de trabajos extras, ¿no? Para llegar a fin de mes, que se han hecho en casa, ¿no? Entonces, ¿para qué tipo de trabajo no está la casa adecuada y para cuáles es, ¿no? Hay como una cosa de clase y de género aquí muy claramente, ¿no? Porque esos trabajos que sí que se hacían antes en casa y que se siguen haciendo, ¿no?, los hacen generalmente mujeres, por lo tanto, ¿qué pasa? ¿Qué pasaba antes con la casa? La casa antes era un espacio adecuado para trabajar y ahora no, ¿no? No solamente con todo lo que tiene que ver con la economía sumergida que hay ahí, ¿no?, de todos esos trabajos que se hacían y se siguen haciendo en casa y que no estaban visibilizados, sino todas estas condiciones materiales, ¿no? Porque podemos entender, por ejemplo, que la cocina es como el espacio central, ¿no?, o uno de los espacios centrales donde se hacen ese tipo de trabajos, ¿no? Al mismo tiempo, que, o sea, aquí hay una historia paradójica, ¿no? Porque en las cocinas suele ser el espacio de la casa igual, con menos condiciones materiales para trabajar, pues más oscuro, más pequeño, ¿no? Y sin embargo se le quita ese espacio a la cocina para dárselo a la sala normalmente, dándose la paradoja, aquí está la paradoja, ¿no? Que la sala igual durante la mayor parte del día está vacía, ¿no? Entonces, ¿por qué este espacio que está lleno de trabajo, de cosas, de actividades, es el peor de la casa, uno de los peores de la casa, y la sala, que suele estar vacía, ¿no? Tradicionalmente, o como queramos mirarlo, es como el espacio mejor, ¿no? Pues ahí también hay un rol de género, ¿no? La sala está vacía durante todo el día, limpia, recogida, esperando que venga el hombre trabajador de fuera a descansar, ¿no? Sí que parece que está cambiando un poco la estructura, pero hay un poco de anclaje todavía a esta dinámica, ¿no? Sí que podemos ver ahora que la cocina y la sala está como uniéndose, ¿no? En las nuevas construcciones y así, y eso lo vemos también en la VPO, la mayoría de viviendas que se hacen ya, o muchas de las viviendas que se hacen, la cocina y la sala se unen, ¿no? Entonces podemos preguntarnos también si esto no tendrá que ver precisamente de, parece ser, estos pequeños cambios que se están dando en la construcción de los roles dentro de la casa, ¿no? Y si no es también un producto de que parece que los hombres que ahora están empezando a entrar a la cocina, pues ahora es cuando se empieza a juntar la cocina con la sala, ¿no? ¿Y qué pasa con los otros tipos de trabajos, no? Aquí también entra la jerarquización de los trabajos que se hacen en casa, ¿no? La cocina tiene mucho más prestigio que, por ejemplo, limpiar o cuidar de los mayores, etcétera, etcétera, ¿no? Entonces, da como para preguntarse. Luego, otra, siguiendo con el hilo esto, ¿no?, de la estructuración de la casa y esta jerarquización de los trabajos que se hacen dentro de la casa, pues vemos también que en la ley, en la legal, en la legislación de las VPOs, el espacio para tender la ropa se hace como escondido, ¿no? Que no se vea desde la calle, sobre todo. ¿Y por qué no? O sea, ¿qué trabajos son los que son visibles y cuáles son invisibles? Los trabajos invisibilizados, ¿no? Estamos acostumbradas a que sean las mujeres las que lo hacen, ¿no? O sea, ¿qué idea hay ahí detrás, ¿no? De irte a Venecia, por ejemplo, y hacer un montón de fotos de sábanas colgadas en la calle, ¿no? Qué bonito y luego aquí toda nuestra ropa y todas nuestras cosas, ¿no? Escondidas, ¿no? Hay un punto ahí de clase, de exotismo, bueno. Luego para confrontar, ¿no? Porque sí que hay alternativas, como ha dicho Oihane, ¿no? De confrontar este tipo de estructuras, de esta división, ¿no? De qué trabajos son los visibles, cuáles invisibles, se pueden hacer algunas cosas, ¿no? Por ejemplo, La Borda, el proyecto de vivienda cooperativa en Barcelona y así, la zona de tender, decidieron hacer un solo espacio común y colectivo, ¿no? Donde tender la ropa, ¿no? Aparte, ese espacio no solamente se utiliza para tender la ropa, sino que es un espacio de ocio, lleno de hamacas, está al aire libre, al sol, es un espacio que sobre todo se ve desde muchos puntos del edificio. Entonces no solamente se ve que está la ropa tendida, sino quién tiende la ropa, quién la recoge, entonces se está resignificando, ¿no? Esos trabajos. Luego otra, ya lo ha dicho Oihane mucho, ¿no? Pero cómo se pueden cambiar este tipo de estructuras para que hagan de la vida, ¿no? Y de los trabajos y de la resignificación o del valor que se le da a los trabajos que se hagan en la casa, tiene mucho que ver en cómo hagamos esa estructuración de la casa, ¿no? Pues, por ejemplo, lo de juntar la cocina y el salón es una cosa, pero puede ser, por ejemplo, que las habitaciones no tengan una función solamente, ¿no? Que por tradición o por no sé qué, que esta habitación solamente sirva para eso, sino también lo que hablaba María, ¿no? Que las habitaciones y que las salas puedan ser, buscar un poco la maleabilidad, ¿no? Y buscar un poco un espacio equilibrado entre los usos y quién usa esas habitaciones, ¿no? Un poco la reflexión puede ser esa, ¿no? ¿Cuáles son los espacios mejores de una casa, los mejores espacios de una casa y quiénes los usa y durante cuánto tiempo, ¿no? O sea, ahí Muy bien, me dicen que igual si hablamos un poco más despacio, pues no sé si las intérpretes están bien. Ah, ostras, barkatu. Bueno, pues muy bien. Pasaremos al bigarren atalera pasako gara. Eta bigarren atal honetan hitz egingo dugu, bueno, ja atera dira gai batzuk, baina elkarbizitza ereduei buruz. EGKtikan ikertu izan dugunean edo galdetu izan diegunean gazteei, nola emantzipatzen diren, ikusi dugu gailentzen den eredua bikotekidearekin emantzipatzearena dela. Baina aldi berean baita ere ikusi dugu gazteok nola baditugun interesak eredu horretatik aparteko beste elkarbizitza ereduei buruz, jakiteko, nun dauden, zertan datzan. Muchas veces ponemos el foco en Europa, queremos buscar esos modelos en Europa, sin embargo, hemos visto que tenemos iniciativas ciudadanas como puede ser Rabarasca, pero también tenemos, como en Errenteria y Usurbil, viviendas comunitarias que también, pues, son un ejemplo, ¿no? Elkarbizitza ereduaren gai hau kontuan izanikan, Maria, zuri nahiko genizuke galdetu zer eskaintzen dugun elkarbizitza komunitarioak eta zer egin daitekeen gaur egun daukagun errealitatetikan abiatuta, ez? Le preguntábamos a María a ver si nos puede un poco explicar en qué se basa una convivencia comunitaria y también qué es lo que podemos hacer a partir de nuestra realidad. Vale, nosotras, desde Kalean Bizi, lo que más nos importa, bueno, lo que más hacemos, en donde más hacemos hincapié dentro del modelo comunitario son los espacios comunes, que son a los que les damos nosotras mucha importancia, porque creemos que al final estos espacios comunes son los que crean un gran beneficio y crean mejoras en las personas y en la sociedad. Entonces, ¿cuáles son estas mejoras que pueden crear estos espacios, ¿no? Esta convivencia? Al final, empezamos por la salud mental, ¿no? Al final, hoy en día, lo que hemos dicho es vivimos una sociedad muy individualista en la que estamos encerrados y nos traen muchos problemas, que hoy en día hay muchos, de soledad, de depresión, etcétera, ¿no? Al final, la gente vive sola, no sabemos si el vecino de al lado está bien, puede estar una semana desaparecido y nadie se da cuenta, ¿no? Entonces, el hecho de estar en contacto con otras personas te hace que tengas la mente activa, ¿no? Y eso te ayuda, pues, a tener una mejor salud mental. Estas relaciones no solamente son con las personas, también con el entorno. El entorno, ¿qué quiere decir? Que al final tú estás moviéndote también de un lado al otro, ¿no? No apuesta tanto por una vida tan sedentaria, que es la que más tenemos ahora mismo, sino que la gente se mueve para ir a los espacios comunes y esto hace que el cuerpo esté activo, ¿no? Entonces, al final, tienes una mejora en la salud física. Aparte de esto, al final, estas relaciones, ¿a qué te llevan? A tener mejores conexiones sociales. El hecho de tú estar encontrándote todo el rato con personas, ya sean de diferentes edades, sean de diferentes culturas, diferentes ámbitos, aparte de enriquecerte mucho personalmente, te hacen también ser una persona mucho más inclusiva, ¿no? Que también es un problema actual. Y por eso también apostamos igual por modelos comunitarios intergeneracionales, ¿no? Que muchas veces igual también se piensa, pues bueno, modelos para jóvenes, para ancianos, pues sí, están bien, pero el hecho de que sea intergeneracional también crea unas redes que son muy ricas para todos. Bueno, el hecho de los otros beneficios, voy a seguir, el hecho de estar en contacto con las personas también hace crear relaciones de confianza. Estas relaciones de confianza nos hacen tejer unas redes de cuidado, al final que te dan una confianza con la persona que tienes al lado que te va a llevar a sentirte más seguro, ¿no? Crea una mejora en la seguridad. Al final, el hecho de saber quién vive al lado o de estar en contacto continuo con las personas, sabes que te puedes cuidar y te puedes puedes estar en contacto con esta persona, ¿no? Luego, la mayoría de los modelos comunitarios están creados de forma cooperativa. Al final esto hace que todos podamos formar parte de un grupo. Te da ayuda en el empoderamiento, en la elección de la vivienda en la que tú quieres vivir, y te da una sensación de identidad y que esto es muy positivo para las personas porque al final perteneces a un grupo, ¿no? Y este sentimiento de pertenencia, empoderamiento es muy rico. Luego estaría el beneficio económico, el cual a nosotras es igual el que menos nos interesa porque al final creemos que muchas personas, yo cuando hablo sobre modelos comunitarios dicen, ah, sí, eso es para la gente que no tiene mucho dinero para compartir y para que todo sea más barato, ¿no? Pues sí, también es otro de los beneficios, pero bueno, creemos que al final hay muchas otras cosas importantes que no sean las económicas, pero sí que es verdad que al final el compartir te hace disminuir costes, pero no solamente de dinero, sino que de tiempo, sino de esfuerzo, etcétera. Entonces, luego también, hay también estrategias sostenibles que también en muchos modelos comunitarios se llevan a cabo, que también al final ayudan al medio ambiente. Lo que nosotras vemos es que al final hay un gran desconocimiento sobre estos modelos de vivienda, ¿no? Y creo que al final todos creemos que tenemos que vivir en el modelo tradicional que nos han impuesto, ¿no? Entonces tú tienes que vivir con tu pareja, con tus niños y esto es lo que hay, ¿no? En cambio, nosotras pues queremos intentar un poco abrir igual el imaginario de, que creo que es por lo que estamos aquí un poco, el imaginario de las personas para entender que hay otras alternativas de vivienda, ¿no? Lo que sí que vemos es que hay tal desconocimiento que al final esto crea rechazo, ¿no? Entonces las personas todavía no se atreven o no tienen confianza en estos modelos. Por eso nosotras creemos, en que si transformamos los espacios comunes de los que existen hoy en día en nuestros bloques de vivienda, en nuestras ciudades, pues podemos empezar a concienciar a la gente de la importancia que tiene el hecho de estar en relación los unos con los otros. El hecho de que ya empiecen las personas a encontrarse con su entorno, ¿no? Entonces, al final, esta transformación, esta generación de los puntos de encuentros va a empezar a abrir la mente de las personas y poco a poco irnos preparando y que la gente, quiera, si es que quiere, pues empezar a convivir en estos modelos comunitarios, ¿no? O por lo menos que tengan la opción de elegir, a mí me interesa más esta alternativa o esta alternativa, ¿no? No aquella que nos han impuesto y es la que muchos creen que es la única que existe, ¿no? Bai, aipatu dituzu ezaugarri batzuk zaintzaren kontua eta hainbat gauza. Laura, zuk Abaraxkako errealitate zehatzetikan abiatuta, zuek nola ulertzen duzue elkarbizitza komunitarioa? Bale, A ber, kontuan izanda gu Abaraskakok oraindik ez garela elkarrekin bizi, eta horregatik ba, ezin dugu mahai horretan igual hitz egin, ez? Baina bai esan dezakegula daramagun ibilbidean, bueno, bizitza komunitario hori irudikatzen hasi garela, eta hainbat, bueno, hainbat ekimen bitartez, ez? Ba, alde batetik, hasieratik, ia duela, ez dakit, 4 urte edo, lantalde bat sortu genuen elkarbizitza lantzen hasteko, ez? Eta nahiz eta ez bizi, ba, bai iruditzen zitzaigun bazegoela gauza pila bat jorratzen hasi gintezkela, ez? Eta hori egin genuen eta egiten jarraitzen dugu, ez? Ba, adibide batzuk jarriko ditut orain, osea, gure egungo bizikidetza hori nolakoa den pixka bat azaltzeko. Funtzionamenduari dagokionez, Abaraska barruan, hainbat lantalde osatu ditugu, bat da elkarbizitzarena, baina badaukagu, ba, bueno, ekonomia, komunikazioa, arkitektura, eta abar, ez? Eta lantalde bakoitzak baditu bere erronkak, bere funtzionamenduko moduan eta bere egitura propioa. Eta gero, erabakiak hartzeko lekua bai dala asanblea orokorra, eta hilabetean behin egiten dugu eta 4 ordu inguru gutxi gora behera irauten dute. Eta elkarbizitza lantalde horrek bai hartu zuen rola hasieratik, ba, alde batetik asanblada horiek nola egingo zuten, pixkat, abiatzeko edo pentsatzeko, eta baita ere gure arteko harremanak zaintza, parte hartzea, rolak, botere harremanak eta, bueno, gauza horiek kudeatzeko ere. Eta hori da, ba, elkarbizitza ere, ba, modu zabalean ulertzen dugulako, ez? Bai pentsatzen genuen eta pentsatzen dugu, ba, konpartituko genituen espazio horiek eta gatazkak eta gogoetak eta gauza horiek ere bizikidetza, nolabait ere bazen, ez? Edo bada. Eta gainera, ba, horrek ere balio handia izango du, ba, gure etorkizunerako, elkarbizitzarako, bueno, balio handia izango du, gero, ba, sakonean elkar ezagutzeko eta gatazkak nola konpondu jakiteko eta abar. Orduan, ba, beste igual kolektiboaren lanketan oinarrituta, batez ere, ba, Labordako esperientzia guretzako oso baliagarria izan da eta izaten ari da oraindik. Baina hemengo adibidez Jose Zumalabe lanketaren oinarrituta ere, eta, bueno, ba, hasi ginen, ba, gauza horiek edo gai horiek ere gure bileretan eta gure asanbleetan ba, lantzen. Eta, bueno, ba, bilerei dagokionez, iruditu zitzaigun ere oso garrantzitsua, ba, bilerak nola egin jolin. Bueno, protokolizar, eske gazteleraz ere ezin dut. Ba, adibidez, ba, zaintza, errespetua, hitza eman, ahots guztiak entzutea, botere harremanak eta gauza horiek, ba, pixkat lantzeko ere, bileretan, ba, oso garrantzitsua iruditzen zitzaigun. Orduan, ba, asanbladaren egitura bera protokolo bat dauka. Eta orduan, ba, bilerak aurretik, baina hasieran, bitartean eta bukaeran nola egin, hori badaukagu dokumentu batean eta errespetatzen dugu asanblada guztietan adibidez. Ba, adibidez, horren bitartez ere, ba, zaintzako gauza horiek, denok presente eduki dezakegu, ez? Ze bestela badakigu gauza horiek, bukatzen dute egiten nortzuk, ba, emakumeek, ez, normalean. Orduan, ba, horregatik, osea, pentsatu genuen, ba, hori protokolo batean egon bartzan eta gainera denok adostutako gauza bat da eta denok bete behar dugu. Gero, ba, adibidez, nola oraindik ez garen elkarrekin bizi, ba, aisialdia guretzat ere garrantzitsua bizikidetza hori garatzeko. Orduan, ba, hainbat afari, bazkari, urtean bitan egiten dugu abaraska pasa, asteburu pasa denok elkarrekin, eta aprobetxatzen dugu, ba, hilabete horren asanblada egiteko, baina bueno, batez ere elkarrekin ezagutzeko, sakontzeko beste gai batzuetan, eta gauza horiek egiteko ere aprobetxatzen dugu. Eta gero ere, ba, bukatzeko eta aurreko galderarekin lotuta ere, ba, aurrekoan galdera bat zen, ze eragina zen, ze eragina duen elkarbizitza gure bizitzan, guk ere pentsatzen dugu, eta kontu bat da, lantzen duguna da, ze eragina duen elkarbizitzaren ereduak, etxebizitzaren diseinuan, ez? Eta horretarako ere egin ditugu saio pila bat, ba, nola ulertzen dugu elkarbizitza eta ulertze horretatik nola egingo dugu etxea, ez? Eta, ba, adibidez, hausnartu dugu pila bat, ba, zaintza zer den, eremu pribatu, publiko, intimo, triangulo horrekin nola kokatuko dugun, zer gaude prest elkarbanatzeko eta zer gaude prest ere uko egiteari, ez, zeri. Eta, bueno, ba, bai dinamika horien bitartez konturatu gara ere, gatazka pila bat daudela ere gure artean, osea, pila bat, ez dakit, igual insalvableak ez dira, baina, bueno, hortik ere, ba, konturatzen zea, eremu intimo edo pribatu edo publiko hori ez dala berdina denontzako, eh? Eta gure espazioak ere nortzuk erabiliko dituzten, ez? Gu bakarrik edo auzoko nork, eta, bueno, ba, gauza horiek ere bai, lantzen ari garela pixkat. Ez dakit. Oso ondo, informazio asko, gauza asko aipatu dituzte bai Maria eta bai Laurak, eredu komunitarioari buruz, eta Oihan, igual zuri galdetu nahiko genizuke zehatzagora joan da, eredu intergenerazionalak zertan datzan eta zer onura dituen gugan. Bueno, Mariak lehen zerbait aipatu du, baina igual sakontasun gehiagokin. Bai. Bai, le preguntábamos a Oihane un poco que nos explique más, exactamente, ¿no? Qué beneficios tiene el modelo intergeneracional, que nos explique un poco. Osea, erabat ados Mariak esan dunakin, osea, yo creo que, o sea, me parece muy importante de trabajar desde la premisa que yo creo que en cualquier proyecto de vivienda tiene que haber una propuesta, ¿no?, de cómo se quiere habitar y de qué tipo de relaciones de la comunidad. Y para eso se dan espacios, funciones, ¿no? O sea, lo que también decía Laura de articular, ¿no?, de ver un poco... En eso, por ejemplo, yo creo que una de las lecciones que tenemos, porque sí que es verdad que hay bastantes propuestas de vivienda colaborativa senior o de mayores, tanto aquí como, ¿no? O sea, pues porque tienen más capacidad económica, porque tienen una casa que pueden vender para meterse en la promoción de una nueva, ¿no? O sea, es decir, claro, las condiciones socioeconómicas de alguien de 60 años son mucho mejores que las de alguien de 30 años y muchísimo más ahora. Porque igual hace 40 años no, pero ahora mismo la gente que tiene 30 o 20, 30, los niveles de precariedad son brutales, ¿no? Entonces, a ese nivel se han dado experiencias, yo creo que hay muchas cosas que son muy positivas, los niveles de autogestión, ¿no?, la capacidad de promoción, el compartir los espacios de cuidado, o sea, de manera colectiva y tal. Pero también hay otra parte que yo personalmente, y también, o sea, bueno, yo digo esto en los foros porque me parece que está bien también astintzea pixka bat, ez? Esatea, probokatzea. Y creo que hay una cuestión que es el tema de la cadena de los cuidados, ¿no? Y el tema de las dependencias, que la posición que se tiene, no digo que las personas que vivan ahí, pero digamos como desde una manera de marco, ¿no?, de modelo, la posición de promover, el decir yo me junto con mis colegas, o no mis colegas, pero un grupo de gente similar a mí, de mi edad, que voy a necesitar cuidados, y lo que quiero es no cargar a mis familiares con estos cuidados, yo me los autogestiono. Lo que pasa también es que geográficamente ese modelo de autogestión lo que hace es te saca de tu barrio, porque para hacer este tipo de promociones hay que salirse de los centros de las ciudades, donde es casi imposible que haya una promoción social, a no ser que el suelo sea público, ¿no? Entonces, me salgo geográficamente, pero me salgo también mentalmente. O sea, yo decido que yo me autocuido en este espacio que he promovido solidariamente con estas personas, ¿no? Para mí es verdad que tú te autocuidas, que tú los cuidados le percibes que has llegado a una edad que tú recibes, necesitas cuidado, pero desaparece que tú puedes dar cuidado, que tú estás dentro de cadenas de cuidado y de esferas de dependencia que tenemos todas, ¿no? Entonces, aquí podemos, o sea, aquí si alguien mira así y dice, ¿hay alguna persona dependiente en la sala? No, ¿no? Porque todas somos jóvenes, ta, ta, ta. Pero en cambio eso es una falacia. Aquí hay un montón de dependencias que tenemos todas respecto a nuestra familia, económicas, psicológicas. ¿Quién articula las relaciones familiares en caso de que tengáis buen rollo con vuestra familia? Que también existe la posibilidad de que no lo tengáis, pero en el caso de que tengáis buen rollo, ¿quién articula las relaciones familiares? ¿Quién organiza las comidas? ¿Quién se acuerda de que la prima, oye, jo, no sabes, pero la prima que vive en Londres... ¿No? Esa es una dependencia. Tú no tendrías el buen rollo que tienes con tu familia si no hay un montón de personas que dedican un tiempo y un esfuerzo en mantener todo eso. O sea, yo creo que las dependencias las tenemos que identificar y localizar también. ¿Dónde están geográficamente? Porque claro, si yo tengo una dependencia física, económica o emocional, pues va a ser bastante difícil que todo esto lo sostenga con gente que vive en Australia, por mucho telerelación que haya, ¿no? Entonces, eso es súper importante. Entonces, a mí me parece que hay un punto de partida en la que esa desconexión, el decir yo garantizo que me cuiden, que yo creo que tiene que ver, yo por ejemplo lo identifico mucho con la generación de mis padres y conmigo, ¿no? Es decir, para mis padres esto es súper importante, no cargarme a mí con cuidados. Y en cambio yo, cuando les miro, digo, ya, pero es que yo quiero cuidaros. Es que yo no quiero que vuestra opción sea ir a una residencia, es que yo quiero estar ahí. Mi modelo es otro. Y yo no quiero que esto me lo sostenga el Estado, ¿no? El modelo de nuestros padres y nuestras madres yo creo que ha sido pasar en los cuidados y las dependencias de la esfera privada íntima a la esfera pública que el Estado garantice, pues no sé si habéis visto la historia sueca del amor, bueno, toda esta historia que es como que el Estado sostiene las dependencias, ¿no? Digamos, pero claro, esto no es real, porque son unas dependencias desde una lectura muy fría, muy productivista, muy material, ¿no? No, eso no son las dependencias. Entonces, eso por un lado. Entonces, a mí me parece súper importante y yo, por ejemplo, si yo fuera alcaldesa de algún sitio, no sé si me dejaran, venga, ya no puedes ser alcaldesa un mes. Entonces, y dijera, bueno, pues en los solares públicos yo solo promovería vivienda cooperativa, de cesión de uso, eso lo tengo clarísimo, o sea, el resto no tiene sentido, por el rollo de la propiedad que os he dicho, me parece que hay que acabar con esta falacia, que además es una cosa que se ha construido en la dictadura. O sea, antes de la dictadura la gente vivía en alquiler y después de la dictadura la gente vive en propiedad. Y esto es una cuestión también muy, muy de modelo, ¿no? De ideología. Entonces yo diría eso, y luego tienen que ser intergeneracionales obligatoriamente. Porque además, bueno, nosotras, que muchas veces trabajamos en urbanismo, es que ez dit papela jartzen, ni bihurtzen ari naiz. Ah, bai, ah, ez dut ikusi. Que trabajamos en urbanismo desde otros parámetros, intentando superar las herramientas actuales, pues una de las prácticas que hacemos es hacer como la mirada apreciativa, ¿no? Y entonces que las personas en diferentes pueblos identifiquen el lugar que asocian a la belleza, a la tranquilidad y a la alegría, ¿no? Normalmente, la belleza y la tranquilidad tienen que ver con la relación con la naturaleza. Es decir, es súper importante. O sea, tenemos que acabar con tanto la arquitectura blanca y dura y la urbanización dura. Hay que acabar con eso. No sé si habéis visto la propuesta de plaza para la estación del TAF que va a ir aquí en Tabacalera. O sea, es demoledora. Es una placa de hormigón. O sea, es una cosa de decir, hostia, colega. O sea, esto en el 2020 es una propuesta. O sea, hay que tener contacto con la naturaleza. Es una de las ikasketas, ¿no? De las lecciones que sacas de cómo interpreta la gente los lugares que les parece que son positivos, ¿no? Y luego la alegría siempre es lugares de encuentro intergeneracional. O sea, es así. Entonces yo creo que el encuentro intergeneracional es una didáctica social para superar además el individualismo y todos los condicionantes de las redes que solo nos mandan mensajes de iguales a nosotros. Entonces, la única manera de tener mensajes de no iguales a nosotros y de la posibilidad de vertebrar relaciones en comunidades que no sean de personas iguales es que haya encuentro entre personas diferentes. Vale, oso ondo. Bai. Parece que se echaba la bronca, eh? Bueno, ondo goaz denboraz, baina zainduko ditugu gure tarteak. Eta azkenengo zatira iritsiko da, azkenengo atalera. Lehen Oihane zuk aipatu duzu, justo zure ponentzia horretan egin zenuen ariketa hori, ez? Etxebizitza eta segurtasunari buruzko ariketa hori, guk ere hori ikusi genuenean, iruditu zitzaigun oso deigarria. Bai. Eta guk ere aplikatu nahi izan genuen gure errealitatera, osea, porque hemos estado confinadas en casa, pero ha habido agresiones, ha habido denuncias, ¿no? Entonces nos hemos planteado a ver si las viviendas son seguras o no. Zentzu horretan, ba, Oihanek egindako ariketa horretatikan, ba, jakiteko ea zenbat emakume euren etxebizitzetan erailak izan diren, bueno, ba, Berriak badauka zaurien mapa bat, eta joan ginen hor arakatzera EAeko emakume gazte erailak nun erail diren, eta 2015tikan onerako, 13 emakume gazte erailetatikan 9 euren etxebizitzetan izan da, oso deigarria, ez? Guk kasu honetan ez dugu zuk egindako lan hori dena ekarriko honera, baina, bueno, zuek, podéis entrar a ver, esa realidad, ¿no? Entonces, en esta tercera parte nos gustaría, no va a ser tanto a cada una daros una pregunta, sino un poco un debate abierto entre vosotras, durante 15 minutos, para hablar sobre esta temática, ¿no? Etxebizitzak osea, etxebizitzak seguruak dira emakume guztiontzako, eta zer egin daiteke errealitate, bueno, zer egin daiteke hau aldatzeko, ez? Nahi baduzue, nik esan nahi dut, gauza bat. Osea, ni lehenengo, osea, azaldu duzu ze ariketa egin behar duten, ez dakit ja jendeak egin duen edo ez, ez? Baina horrek igual pentsarazi nau, askotan, edo nik behintzat holako esperientziak izan ditut, zuk esaten duzunean norbaiti, marraztu ezazu zure etxebizitza edo nolakoa nahi duzu izan zure etxea, ez? Eta, pues, izan daiteke apartamentu batean, duplex batean edo kriston terrazakin, ez? Ze egiten dugu lehendabizi goazenean etxe hortara? Ba, kortinak jarri, horma batzuk, eraiki, hesiak jarri, eta gure inguruaz ezkutatu egiten gara, ez? Osea, egiten dugu, pues, azken finean, bizitza, bueno, gizarte individualista hontan, isolatu egiten gara. Eta hori ze gertatzen da, azken finean, erasotzaileak, beraien lehendabizi, lehen, le, le, bueno, gehi, kasu gehienetan, lehenengo estrategia izaten da, eraso psikologiko hau, bueno, biktima honi isolatzeko, ez? Osea, lehenengo hori egiten du, ba, bere familiataz, bere lagunetaz eta bar, bueno, aldendu. Eta gero gainera zu etxera joten bazara eta gainera hau ere isolatuta baldin badago, ez? Zer nolako, bueno, zer egiten dugu, ba, pertsona honi, bueno, erasotzaileari indartsuago sentiarazi, ez? Eta igual biktima ere, ba, babes eza, izango du, ez? Osea, ni hola esatearren, eh? Ez dakit zerbait gehiago nahi zuten esan, ez? Eta gero zuk esan duzuna, azken finean gero ere, eraso gehienak, eremu pribatuetan gertatzen direla, ez? Orduan, ba, igual, pues, bueno, eredu komunitario hauek edo espazio komun hauek sustatzerakoan zer gertatzen da, igual pixka bat azaldu dugun orain arte, ez? Zaintzarena, zuk, azken finean, zure bizilaguna ezagutzen duzunean, zer gertatzen da, pues, badakizula, igual, bueno, nabarmentzen direla igual gehiago erasoak, zu biktimaren bizitzan ere gehiago inplikatzen zea, ez? Orduan, badakizu, bueno, pertsona igual gehiago sufritzen ari dan edo ez, edo, bueno, badaki bertzak pertsona honek biktima dana, joan daitekela bere bizilagunarengana edo norbaitengana, eta igual, pues, laguntza eskatu edo behintzat hitz egin edo komentatu zeo zer, ez? Eta orduan, bueno, ez dakit. Bai. Bueno. Bai, nik horregatik esaten nuen bai, Abaraxka bezala edo Laborda edo beste proiektu, osea, kooperatiba de vivienda en cesión de uso, osea, neri hortan iruditzen zait benetan, puntu oso potente bat dagoela. Osea, nik uste dut, ez da etxeak ez direla emakume guztientzat seguru, osea, hori, bai, egia bat da, ez? Ez, emakumeak eta neskatilak bai, eta umeak, vamos. Nik uste hori egia bat dala, baina nik uste horren aurrean bai, bilatu behar ditugula irtenbideak. Eta nik uste dut, adibidez, administrazio publikoari bai eskatu behar diogula, eredu hori aldatu egin behar dala. Eta eredu komunitarioak seguruagoak diala emakumeentzat. Orduan ez da posible esatea berdintasunaren aldeko, no, kriston, zea estrategia eta jarrera daukagu, baina gero, no, jendia bizitzen dituen esparruetan gauzak berdin mantentzen ditugu. Ezin osea, gauza berdin mantenduta, pues, si, egoera berdinak gertatuko dira. Edo berdintsuak, dinot, ez, eta ez dinot biolentzia da, beste lotura batzuk ditu, Ez bakarrik espazio publiko eta, pribatuaren arteko lotura beste batzuk, baina bueno, nik uste hor lotura oso potentea dela eta datuak hitz egite dutela, bai, ez? Bai, nik aipatuko nuke adibidez, konfinamenduan garaian, etxetan, bueno, sartuta geudenean, Bai, osea, salakerak igo ziren ez dakit zer, eta jo, ba, sareen garrantzia aipatuko nuke, eta adibidez Donostin bertan, ba, Asanblada Feministara iritsi ziren salaketa batzuk, eta adibidez, ba, auzo batean egin zan, bueno, auzo batean zegon salaketa bat, emakume batek jasaten zituzten tratu txarrak. Orduan, auzoko emakume batzuek egin zuten, izan zan, bere balkoietatik pankartak zabaldu, en plan, ez zaude bakarrik, hemen gaude, telefono batekin, ez dakit zer, auzoa ere, auzoan zehar jarri zituzten kartelak, ez dakit zer, eta bueno, ba, gauza horiek egin ere, osea, como, nahiz eta konfinatuta egon, ba, sareak mantendu behar da, bai ala bai. Eta gero, ba, beste gai bat ere konfinamenduan zehar, nik uste dut oso nabarmendua izan zala eta oso garrantzitsua benetan, izan za, zaintza sareak. Ze erasoak ez dira bakarrik, tratu txarra jasaten zituzten emakumeak edo hilketak eta bar, baizik eta emakume bat edo, pertsona nagusi bat bakarrik bizitzea etxean eta ez ukitzea, laguntzarik, ez, hori ere eraso bat da. Orduan, ba, auzoetan antolatu ziren zaintza sare horiek, ba, jo, ze garrantzitsua da eta ze ondo, funtzionatu zuten eta ze gaizki administrazio publikoetatik, ez? Osea, como, bai, administrazio publikoari eskatu behar zaie, gauza guztiak, baina bitartean goazen antolatzera gure artean, ze, osea, ezin dugu itxoin, ez? Como Claro, y luego hay otra dimensión que es la que la vivienda no es peligrosa, pero sí que hay una fractura, ¿no? Que tiene que ver mucho con los cuidados. Y, por ejemplo, en Durango, en las jornadas feministas de Euskal Herria que se hicieron el año pasado, bueno, entre unas cuantas organizamos la mesa sobre maternidad, amatasun feministaren inguruko mahaia. Y fue una pasada, bueno, vinieron, o sea, la sala se llenó, o sea, podían entrar 50, entraron 50, se quedaron otras 80 fuera, que se fueran a un patio a seguir con el debate, y, o sea, ¿no? Como ikusi zan, o sea, se vio que había mucha necesidad de hablar sobre qué pasaba con la maternidad, ¿no? Que ya sé que os pilla a todas un poco todavía. Pero bueno. Pero una cosa que salió muchísimo, ¿no? Era el tema de la soledad, o sea, de después de parir, cuando vuelves a casa, y el tema de que no funciona, que el modelo de pareja, en el caso de tener hijos en pareja, y en la vivienda, o sea, decían, hostia, no, no, yo necesitaba más mujeres alrededor, yo necesitaba, no, necesitaba sentirme como con personas, no, no, o sea, con personas que han pasado por esto, o que saben cuidar sin decir nada, ¿no? O sea, estando, o sea, y eso es, por eso digo que las viviendas más, con una vertiente más comunitaria, a mí me parece que tiene una potencia brutal desde una perspectiva feminista, claro. O sea, el de decir, jo, es que pueden ser muy liberadoras, pueden ser muy cuidadoras, pueden generar espacios colectivos, que aunque sean silenciosos, aunque no sea una ayuda específica, pero solo el hecho de sentir, ¿no? Yo creo que la cuestión de la maternidad, por ejemplo, es clave. O sea, yo creo que es muy difícil, muy diferente, perdón, tener, o sea, ser madre en un espacio en el que, ¿no? Sientes que hay un montón de mujeres ahí que están presentes, que te miran, que te, no, ay, pues, o que voy a la compra, ¿qué necesitas? Tal, y que en tu casa encerrada, ¿no? Sola. O sea, y eso yo creo que es importante también. Al final eso es también otro perfil de persona, ¿no? Lo que hablábamos al principio de arkitektura zurruna eta arkitektura biguña, no? Egin behar duguna da igual erabiltzaileen beharrei erantzun, ez? Osea, azken finean emakumeak behar batzuk dituzte, gizonak beste behar batzuk dituzte, helduek, gazteek, umeek beste behar batzuk dituzte, ez? Eta depende ze momentutan, behar duzu gauza bat edo beste bat, ez? Horregatikan igual arkitekturak edo eboluzionatu behar du ja eta saiatu, bueno, erabiltzaileei erantzun bat ematen, ez? Osea, depende ze momentutan dauden, hauek, pues, ondo edo eroso egoteko etxe bizitzetan, ez? Eta beraien beharrak asetzeko. Nik uste. Eta gero bai, osea, berak planteatzen duena da, nei gustatzen zait pilo bat normalean arkitektoak, edo arkitektoei ez zaigu gustatzen, no? Osea, como cuando un arquitecto hace una obra que se quede así, ¿no? Y entonces nadie lo toque, si se pone una barandilla hay que pedir permiso, tal. Y en cambio a mí me flipa cuando en las viviendas la gente se cierra el balcón, lo cambia, ¿no? O sea, esta movida como... O sea, y me alucina, ¿no? Cada uno con un color, unos de metal, otros de madera, o sea, pues me parece alucinante porque es como que ves una gente activa, o sea, que tiene una, o sea, jarrera aktibo bat daukala. Y yo creo que viviendas mucho más flexibles, también, como tienen que ser flexibles, tienen que permitir que la gente tenga una posición activa. O sea, yo entro a mi vivienda y no me tengo yo que adaptar a este espacio. Jo, mierda, la cocina es pequeña, jo, mierda, ¿no? O por qué no? No, yo soy capaz Tengo una posición activa de transformar el espacio en función de mis necesidades en cada uno de los momentos, ¿no? Y eso es superpotente. Apropiarse, ¿no? Del espacio que tenemos. Ez dakit zuek publikotikan galderak pentsatzen hasi zeaten, badauzkazuen agian, bueno, aipatu denborarekin oso ondo gabiltzala, beraz, luzatzeko tarte bat izango dugula. Etxetikan daudenek ere aukera izango dute YouTubeko txatetikan galderak egiteko, hausnarketa horiek egiteko. Egin dezuen ariketa horretan, etxebizitza irudikatzeko ariketa horretan, ea aldaketarik egingo zenuten, ez? Nola hitzaldia pasa eta gero informazio guzti hau eta gero zuen ariketa horretan, marrazki horretan edo kontzeptu horretan, zerbait ezberdina jarriko zenuketen. Ez dakit. Bueno, orain da tartea zuek ere publikotik zaudetenak galderak egiteko, baita ere jasoko ditugu online daudenak, baina tartetxo bat, eskerrak eman nahi dizkiogu baita ere gure hizlari, gure interpretei. Bueno, uste dugu azken finean haiek ere lan potentea egiten dutela une honetan eta ezin ditugu ahaztu. Eta orduan, eskertzea zuek ere esandakoa zelan errespetatu duzu eta joan zarete ritmoa ere jaisten, haiek haien lana ahalik eta egokien egiteko. Ez dakit publikotik norbait zalantzak galderaren bat bota nahi duen, baita ere hausnarketak egiteko aukera dago. Ez dakit bestela badugu galderatxo bat, a ber. Ez que ez dut ikusten eguzkiarekin. Kaixo, me gustaría hacer una pregunta a Laura de Abarasca. ¿Habéis notado inquietud entre la juventud por un modelo de vivienda diferente? ¿La juventud tiene ganas de convivir de una manera alternativa? Claro, yo no sé si soy la juventud, también tengo que decir. Yo creo que sí, no lo sé, no sabría contestarte en qué piensa la juventud, porque es como qué piensan las mujeres, ¿no? Pues yo qué sé, pues es que hay de todo, hay una parte de la juventud que sí que ve, ¿no? Y que creo que hay una parte de juventud que no ahora, sino que lleva ya mucho tiempo, pues ocupando espacios y haciendo otro tipo de convivencia y otro tipo de modelos de vivienda, o sea que sí, claro que hay. Ahora, hay otra parte que no, no lo sé, yo ojalá que hubiera mucha inquietud y que se siguieran haciendo tanto los proyectos que ya existían antes como que sigan proliferando otro tipo de modelos, ¿no? Yo puedo decir algo. Bai, bai, bai. Yo veo en mi entorno que hay, completo desconocimiento, la gente no le interesa esto. En mi alrededor, y que yo tengo 30 años, y mi gente, ez du inork bizi nahi hola, bueno, esaten diezue, aizu, nahi zu modelo komunitario batean bizi? Zer da hori? Eso qué es? En plan de hippies y no sé qué, yo mi casita y tal. Eta hola, nire lagun guztiak, eta ez dute ezagutzen. Ni Bartzelonan bizi izan naizenean, bai bertan hasi dala geroz eta gehiago mugitzen, eta nik uste dut hemen jendea mugitzen ari dala, Baina oraindikan, eta gero, bueno, nik aste hontan egon naiz pixkat, pues, bueno, nire ingurukoekin hitz egiten, pues, gai honen inguruan, ez? Eta helduagoekin ere esan dute, ez? Jo, hori oso ondo dago, baina hori gazteentzako da, ni ja nere senarra eta nere umeekin bizi naiz, orduan hori ja ez dut behar, nik gaina dirua daukat, ze zertan hola bizi behar. Nik esaten dizut hola, pixka bat entzun ditudan gauzak igual kalean, eta azken finean, nik uste dut Donostian behintzat, holako gauza asko entzuten diala. Azken finean, pues, gu, pues, oraindikan oso tradizionalak geala gauza askotan. Sin más, hoi izan. Zuk Oihane? Jo, ni ja, Laurak ez badaki gaztia. Nik argi daukat ez naizela. Orduan ez dakit. Ba, claro, ni nere inguruan bai ikusten dut interesa. Bai, gu gehiago igual, ba, zahartzaroa prestatzeko edo, no, edo gurasoak nola zaindu tal eta, no, un dos por uno egiten dugun nola asmatu, hortan gabiltza gehiago. Baina bai hemen eta bai Madrilen edo Bai. Bietan. Bai, bai. Claro, ni 45 ditut, eta ne gurasoak 70. Orduan gaude ja un poco in the final countdown, no? Edo ja asmatzen dugu modu bat, no? Ba, a ber, Bai, bigarren galdera bat dugu streamingetik jarraitzen dugun beste pertsona batena, Maialen Baroja galdetzen du. Kalean biziko Mariari doa galdera zuzenduta. Gaur egungo etxebizitzak eredu zurrunari erantzuten diotela esan da, familia tradizional ereduari erantzunez. Baina zer egin dezakegu jada etxebizitza eredu zurruna duen bateri buelta emateko? Hau da, eredu alternatibo hori eraikitzeko zerotik errazagoa da. Zure beharren arabera eraikitzea, baina jada zurruna den egitura bat moldatzea zelan egin daiteke? Bueno, leheno saiatu naiz hori azaltzen, baina igual ez dut asko azaldu, eh? <laughs> Pues eske, gaina denboragatikan ez dit denbora askorik eman. Guk adibidez, guk egiten duguna da, edo, bueno, saiatzen ari gara bultzatzen, ez? Da, gaur egungo, pues, imaginatu, pues, bloke bat, ez? Apartament, 6 pixuko bloke normal batean, ez? Zer ditugu, leku hauetan komunak diranak, eh? Azoteak, terrazak, garajeak, txirrindak uzteko lokalak, sarrerak, eskaileren, bueno, gunea eta abar, ez? Ba, leku hauek, zergatikan ez ditugu, erabiltzen, como puntos de encuentro, ez? Esate diogu, ez? Pues, elkartzeko leku bezala, ez? Azken finean, leku hauetan hasten bagea, bueno, leku batzuk sortzen, osea, azken finean ez hola dauden bezala, ze orain daude bakarrikan, osea, transitatzeko lekuak dira. Baina hauek hasten baditugu eraldatzen, zer egingo dugu? Ba, jendea leku hauetan elkartzea, ez? Agian, aulki bat jarrita, sarreran, igual ja hor, hasiko gea gauzak ikusten, ez? Nik beti esaten dut, nire adibidez, nire aiton amonan, herrian, jende guztia kalean egoten da, ez? Bakoitzak bere sarreran izaten du, banku bat. Eta orduan zuk bankuan egoten zara egun guztian zehar, eta orduan jendea pasatzen da, eta orduan jendea ezagutzen duzu, ez? Orduan hasten za igual txip hori aldatzen, ez? Ez beti isolatuak eta gu bakarrik, ez? Egin dezakegun edo azoteak, eraldatzen, eta hau izan daiteke, ba, bizilagun guztiak, pues, disfrutatu dezaketen, leku bat. Lokalak igual erabili daitezke soziedade, hemen asko eramaten dira soziedadeak, zergatik ez ditugu egiten soziedade batzuk igual bizilagunentzat, ez? Edo daukagu lokal, badazkagu lokal batzuk, ba, txirrinda uzteko edo trastoak uzteko, ba, igual leku hori da, elkartzeko lekua, ez? Gero azken finean, gero egoten direnean, bizilagunen, bueno, bilera hauek, ze egiten dira, hor sarreran, hola, bat, hola, denak, pues, lekurik gabe, eta zergatik ez dugu ateratzen mahai bat eta esertzen gea eta hor egoten gea, pues, jardunean lasai-lasai, ez? Pues, ez dakit. Hori da, pues, guk saiatzen ari gara pixka bat mugitzen, ez? Baina hortarako, pues hori, hasi behar gea gure burua pixka bat irekitzen, ez? Nik uste. Ja, baina da pasada bat hori portalena, aurrekoan ez dakit nun ikusi nun, hemen edo Madrilen, ba hori bizilagunen batzar bat, eta portalian zeuden eguraldi ona zeon, esaten zula, jo, atera aulki batekin kalera, eta pixka orain COVID-an movidakin, eta zeuden como dena paretari pegatuta, eta gero eskaileratan ere bai, y era como, pero si no se oyen. <laughs> Como, eta zergatik ez dira kalera ateratzen, no? Como esta movida tan friki de las comunidades, no? Que es como en el portal, egin behar dugu hor. Baina hor dago hori, barrera hori daukaguna eremu pribatu eta publikoaren inguruan, ez? Guk uste dugu, eremu publikoa ezin dugula, ikutu, ez? Edo bai bakarrikan dela, pues, pasatzeko, ez? Jun zaitez, zu nahi baduzu, ez du tupper batekin jun, mahai bat nik hori askotan ikusi dut, osea, adibidez igual Barcelona, baina ezagutzen ditut enpresak, zakatela bere mahaia eta bere aulkiak, eta tupperraren, osea, bueno, bazkaltzeko orduan, hartzen zuten tupperra, mahai bat atera, jarri, jan, eta gero jasotzen zu, eta kalean, plazetan edo. Eta gero jaso eta eraman, ez? Orduan nik uste dut pixkat ere ausartu behar gehala, ez? Hori, lo de apropiación del espacio esaten genuen, ez? Pues, sal y cámbialo, y úsalo, gero utzi zazu, gero, pues, nahi baduzu lehen zegoen bezala, ez? Osea, errespetuz, noski. Baina Maialenek egiten zuen galdera zen pixkat igual, etxe bizitza espazioari dagokionez, baina adibidez, topaketan, bueno, ba, dakizuen bezala neurriak direla eta batzuk etxean geratu behar izan dira, eta orduan, ba, batzuekin komentatzen ez, batzuk nola esaten zuten, eske ideia bat daukagu, zerbait komunitarioa egiteko, ez? Maialenek komentatzen zuen, zer pasatzen da jada, hegemonikoa den etxe batean bizi banaiz zer egin dezaket aldatzeko, baina zer gertatuko litzateke jada, bizitza eredu individual horretan zauden gaztea bazara, ez? Zer egin dezakegu jada hortikan abiatuta beste eredu batzuk lortzeko? Nola jarri gaitezke kontaktuan beste batzuekin, nola sortu dezakegu gure lagunekin proiektu berri bat, o ze erreminta ditugu? Nik uste dut, orain, bueno, osea, konfinatuak egon geanean, Aldaketa hau egin nahi izan dutenak egin dutela, egia esan. Osea, zu nahi bazenitun zure bizilagunak ezagutu, badago jende asko bere bizilagunekin egon dela, elkarlanean, laguntzen eta, osea, nik ezagutzen ditut pila bat pertsona kriston sareak sortu dituztela beraien, bueno, auzotarren artean edo bizilagunen artean edo dena delakoa, Baita ere, batzutan, osea, etxebizitza barruan. Ni adibidez nere bi lagunekin bizi naiz. Igual orain arte ba ez genuen, bata bere bizitzakin eta bestea bere bizitzakin, orain denak egon gea elkarrekin, zein dugu, gela bat kendu dugu eta gela hori, ze izan da orain, lan egiteko lekua, ez? Pixkat, hasi, aldatzen, guk ez daukagu balkoirik, baina badaukagu leiho bat, hor jartzen dugun kojin bat, eta hor izkina batean eserita, eta ze, leihotikan begiratu, ezagutu zure bizilagunak, ez? Azken finean, askotan gu gurutzatzen gea jende askorekin ez duguna ez da agurtzen ere. Ba, zergatik ez gea hasten, aizu agur esaten gure bizilagunari, zer moduz zaude edo, ez? Batzutan igual igogailuan zaudenean hor hasten zea, hor ikustezu ez ezagun bat, ba, askotan ez dakigulako nor dan pertsonari, ez zego, eguraldi ona, gaur bai, ya está, aizu kaixo, zer moduz, ez dakit. Eta hola, igual hasiko zea erlazio sendo bat, sortzen, ez? Eta azken finean ere, osea, ez dela bakarrikan etxebizitzak kontua aldatzea, ez? Osea, da, kalean, lanean, edonon aldatu behar dugun zerbait, ez? Nik uste. Laura, agian zuk, zuen esperientziatikan pixkat Bai, guk egin genuena hasieratik izan zen, beste proiektuko esperientzia pixkat elikatzea, ez? Ba, conocíamos o alguien conocía a alguien de la borda, pues se aprovecha que viene a Euskal Herria de gira, pues vamos a reunirnos, ¿no? O sea, que ese tipo de cosas hemos ido haciendo. Intentar aprender sobre todo de la gente que tiene mucho más recorrido, ¿no? O de proyectos que tienen otros recorridos, también no solamente la borda, sino otros proyectos que nos pueden pillar más lejos, pues como el modelo de vivienda cooperativa de Uruguay o no sé qué. O sea, como también gure artean pixkat hori elikatzea eta irakurtzea eta, ba, saio batzuk egin bakarrik, gauza horiek ezagutzeko, ez? Edo, ba, oraintxe bertan gaude, Euskal Herriko sare batean ere pixkat, osatzen, ez? Ba, bueno, ba, azkenean, ba, ja, gu pixkat izen bat daukagu, orduan, ba, beste batzuek ere gurekin jartzen dira kontaktuan, Eta, bueno, ba, gauza horiek, osea, batez ere nik uste sarea egin eta galdetu eta bai, hori. Adibidez, gu ikusten, ba, publikotikan edo ikusten daudenak etxetikan, nahiko balute holako proiekturen bat egin, zuekin harremanetan jartzeko, aukera badute. Bai, bai. Osea, badago email bat, osea, da abaraskaetxea, arroba bueno, osea, abaraskaetxea jartzen baduzu Googleen, hor azalduko da web orria, eta web orrian emaila badago. Eta bai, osea, jartzea kontaktuan, eta gu saiatzen gara como beti erantzuten eta bideratzen pixkat. Ni adibidez duela urte bete bueltatu nintzen Donostira, eta ikusi nuenean holako proiektu bat zegoela, esan nuen, hala, ostras, ze ondo, ez? Bai, Bartzelonan ikusita nitulako, baina esan nuen, jo, Euskal Herrian ere holako gauzak egitea, ze ondo, eta idatzi nien, eta erantzun zidaten, Osea, que eta nahiko ondo dijoala. Bai, Maialen, galdera. Ez dakit publikoan norbait gehiago geratu den zalantzaren bat argitu nahi duzuen edo galdera edo. Bueno, bala ez bada, igual eskatuko dizuegu esaldi bat edo bitan, osea, oso apur bat, azkeneko edo igual ekitaldia ixteko azkenengo ideia jasotzea hori bi esalditan pixkat, hitz egin dugun gustia borobilduz, badakit zaila dela. Bi esaldi eske gutxi da. Esan dizuet bat, bi, nahi baduzue hiru, baina más o menos, saiatu igual hori laburpentxo edo azkenengo ideia garrantzitsu bat edo zuek esandako guztiarekin nahi baduzue, ba, publikoan eta, azkenengo ideia hori jasotzea, ba, hau da tartea zuek aprobetxatzeko eta apur bat. Ba, igual, hasiko naiz ni. Ba, no sé, yo igual diría que Como que creo que es muy importante empezar o seguir, ¿no?, en el camino de intentar un modelo de convivencia mucho más comunitario, mucho más social, mucho más feminista, etcétera, etcétera, pero también salir como de, pues lo que decía Oihane, ¿no? O sea, como hacerlo de algo público, ¿no? O sea, intentar que sea lo más accesible, público y social posible, ¿no? Porque al final tampoco queremos crear guetos, ¿no? En ese sentido, ¿no? O sea, sí que queremos que sea algo que esté en contacto con el barrio, en contacto con la ciudad, en contacto con la sociedad en la que se vive. Entonces, bueno, pues un punto político, o sea, que siempre tengan como algo político en mente, ¿no? O sea, es un poco nuestra idea. Yo creo que es que ya he dicho como muchas cosas, pero, o sea, sí, como para que dejar, creo que es importante el hecho de lo que hemos dicho, ¿no? De lo del abrir el imaginario de las personas, ¿no? Que al final que estamos muy cerrados en algo que igual no es la única solución la que tenemos, ¿no? Entonces, como pensar más allá y abrirnos la mente. Yo creo que, bueno, todos los que estáis aquí, por lo menos entiendo que hay algún interés en buscar nuevas soluciones, pues de verdad verlas como soluciones, ¿no? No que sea algo que está ahí, ¿no? Y lo que hemos dicho, o sea, sal a la calle, sal al rellano, sal a no sé dónde, habla con la gente, ¿no? O sea, no sé, creo que al final es importante crear una sociedad en la que nos apoyamos los unos a los otros, ¿no? Que cuando ves una persona con 5 bolsas, dile, oye, necesitas ayuda, aunque no la conozcas, ¿sabes? O sea, que poco a poco tejemos, ¿no? Al final el hecho de vivir en una ciudad no tan grande. Que Donosti no es grande, que vivir en una ciudad, pues al final a veces cada uno va un poco a su bola, ¿no? Pues empecemos a vivir también como más en pueblo, ¿no? O sea, conozcamos entre nosotros, saludémonos, ¿no? Porque hay mucha gente que hasta le da cosa saludar a la gente, saluda, que nunca sabes cuándo vas a necesitar a esa persona, ¿no? O no sé. Y listo. Sí, o sea, yo igual subrayaría también que ahora mismo, en el contexto en el que estamos, ¿no? De la pandemia y tal, las brechas de género, clase, raza se están agudizando bestialmente y que creo que solo desde proyectos alternativos comunitarios de vivienda que vertebren barrio se va a poder llegar a cuotas de mejorar el bienestar. No, entonces, que en este sentido es muy importante el debate que habéis planteado y esta idea. Bueno, ba... Bai. Ba, hasieran esan bezala, ba, plazer bat izan da. Ba, hausnarketa hauek guztiak zuekin partekatzea, etxean daudenekin ere partekatzea, ba, plazer bat izan da. Oihane, Laura, Maria, mila esker, lehen aurkeztu ez dizkizueten arren, bai Ugatx eta Karolina ditugu interprete lanetan, zueri ere mila esker. Eta, ba, esan bezala, edozein galdera baldin baduzue edo, ba, guk ere etxebizitza@egk.eus-era galdetu ahal duzue edozein zalantza, edo zerbait gelditu bazaizue, Oihanek ere lehen aipatu duen, ba, berari galdetu ahal zeniotela hasierako Bai, bidaia, Europarako bidaia. Antolatu behar duzute, zergatik? Ez? Bale, apuntatzen dugu. Eta, ba, hori, mila esker etortzeagatikan, eta, a ber, hurrengo urtean edo noiz biltzen gean berriro. Bale, listo. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Azkenengo gauzatu bat, bueno, eskerrak ematea mantendu dugulako segurtasuna, garai zailak dira horrelako ekitaldiak egiteko eta eskertzekoa da, ba, bueno, egiteko aukera izatea eta lortzea gainera. Beraz, bakarrik amaiera ondo egiteko ere ateratzeko, aterako gara kapizkanaka, pizkanaka, ez, amaierako momentu horretan, segurtasuna bermatzen jarraitzeko. Eskerrik asko. Orain musika pixka.